Airean zabaldu dira, euritean jabakoitzean, hartutako argazkietan. Aste honetako musika zuzenean telebista saioa grabatzeko itsasura etorri gara. Maskak taldearekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten ziklikoa diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Maskak taldea. Begiek ez badute ikusten, besoek ez dute hazten. Lotura ez dira betiko, oroitzak enik gabe. Deus ez da betiko, Deus ez da betiko. Maskak taldea sortu da 2024an, gure lehen diskoa ateratu dugu 2024an. Egin genuen bi urteko kontzertuak eta iparraldean eta hegoaldean. Eta aurten ateratu dugu gure bigarren albuma ziklikoa. Bai, hastapenean, gu hiruak ginen talde batean, hartzen ginituen jok abesti famatu batzu, eta gure laugarren kidea joan behar izan zen estudietarako Frantzia itzuli bat egiten. Eta orduan talderik gabe egon ginen eta musika ezagutu dugoela eta ez ginuen gelditu nahi. Batxit ezagutzen ginuen gaztetik eta baginakien berak ere musika maite zuela eta komposizio batzuk egiten zituela. Eta bai, orduan nahi ginuen sortu talde bat eta jok estiloa hasi nahi ginuen eta teklekin. Eta hala, hortik joan da Maskak. Taldearen lehen diskoan pop-rock kantuak izan ziren nagusi. Diskoak harrera ona izan zuen eta kontzertu ugari eskaini zituzten batez ere iparraldean. Beraz bai, gure lehen diskoa pop-rock zen, bazen elektro pixka bat teklakekin, baina ez genuen hainitz ezagutzen elektroa eta hor gure bigarren diskoarekin nahi genuke elektro gehiago gehitu. Bai, gula hauek entzuten ginuelako ingles rock talde hainitz eta inspiratu bai ginen rockataz. Elektroa entzuten ginen pixka bat, baina oraindik ez hainitz eta popa naturala izan da gure kantuak sortzea estruktura batetan nun guk deia maite ginuen eta entzuteko ere plazer egiten zigun estruktura bat eta popa zen eta bai hortako pop-rock estilo egiten ginuen. Egia da, lehen disko ateratu ginuelarik, iparraldean deia ajiran bat ukan ginuen. Deia gure lehen kontzerturat etorri ziren laguntza maitzu. Eta gero segitu ginituen kontzertu asko egiten, hala ere. Ez dakit bi urtez egin ditugu 60 bat kontzertu iparraldean eta hegoaldean pixkat gutiago egin ginituen. Ziklikoa disko berrian ordea musika garapena handia izan da. Eta egun elektroa da taldearen joera nagusia. Oartu gira lehen albuma eta gero soinu bereziak sekatzen ginuela eta sartu gira elektro munduan eta horretako nahi ginuen pixkat erakutsi soinu bereziekin gure historia eta nola kontatu hitz guztiak soinu berezi horiekin. Eta horretako pixkanaka mundu horretan sartu gira eta horretako idatzi dugu ziklikoa. Bi urtez, duela bi urte jotzen ginituen bakrik akustiko edo analogiko tresnak eta mundu berri honekin elektronika sartuz. Hautatu ginuen sartzea soinu elektroniko batzuk bateria akustiko batekin, nasketa bat egitea eta beti tapatxik berritasuntikia da teklak jotzen dituztela ere kontzertuetan. Garatu nahi ginituen tekla soinu berri batzuk eta ukan gure soinuak gure kolorea atxemaiteko eta horretako hasi ginen lanketa askilodi bat egin ginuen atxemaiteko soinu berezi bat eta maite ginuena berez. Eta bai, eta sustu teklekin zaila dena eta elektromunduarekin
hainbat posibilitate baituzu, ez dakit zenbat milaka sinte baituzu eta zure kolorea atxemaiteko zaila izan da. Eta pastu ditugu ez dakit zenbat ordu estudioan teklak atxemaitea eta gainera presentziak gehiago baute, beraz soinuak bizki landu ditugu. Eta horretako ere elektrora pastu gira, eta deia bat gure kolorea atxeman dugu eta lan hori bizki maitatu dugu. Soinuen atxemaiteen eta abar. Bateriako basea txiki dugu, akustikoa, eta gehitu ditugu pad elektronikoak eta soinu berriak egiteko, tom elektronikoak, gehitu ditugu ere platoak pixkat soinu bitxiekin. Bomboa da bombo akustikoa, gehi bombo elektronikoa ere. Ameslari abestia bi diskoen arteko mugarria da, eta lehen diskoko melodiak eta egungo giro berriak batzen dira bertan. Zuhaitzen artean galdurik begiradan bizi-biziri. Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso. Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo. Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez. Ametslariek argibidean baizik ez. Bai, bigarren albuman gehitu ditugu soinu bereziak hautsarentzat. Lehen albuman zen bazen bakarrik ene hautsa, ez ditugu sobra landu, baina bigarren albuman gehitu ditugu harmonizazio bereziak. Gero nahi genuen ere atxiki hauts normal bat eta ez sobera aldatu ene hautsa. Bai, eta intentsioa, emaiten duzu intentsioa desberdina da ere. Lehen albumean etzen bai indartsuagoa zen, goregi behar ere, goregi ez bai. Eta lasaiagoa da. Bai, lasaiago. Bai, melodiak ere asko landu ditugu. Bizki nostalgiak dira ere, kantu guztiak. Eta hor senitu dut, ene hautsa pausatu behar nuela, hitz guztiak erraiteko eta gure historia kontatzeko behar nuen dena pausatu eta lasaitu. Entsegu lokalean sortzen diren ideiak estudioan amaitzen dira. Paskal Etxepare soinu teknikariak izan du diskoa borobiltzeko ardura. Prozesua hasten da lokalean, eta prozesua hasi zen duela urte bat erdi. Hasi ginuen deia gure soinu berriak sekatzen. Paskalekin estudioan ondo garbitzen ditugu, Paskalek ondo garbitzen ditu soinu guztiak. Eta batzutan ikusten dugu garbitzan soinuak toki ezberdin batzuetan kokatzen direla. Zeren eta guk entseguetan maketak egiten ditugularik, ez dakigu hasten, ez gira profesionalak, orduan berakia ere ez dugu hainbeste afinatua, orduan ez dakigu zein instrumentu, zein tokitan diarki, denak kasik bertoki hartzen dute, orduan maketen itxura da zinez gauza bat entzuteko. Hobetzen gira. Hobetzen gira orain, bai. Baina Paskalekin, sakontzen dugu soinua ondo eta berak ere laguntzen gaitu. Berak oso lagundu gaitu bi diskoetan gure soinua atsemaiten eta guk maite duguna atxikitzen, ez sobera bidetik ateratzen eta hortako biziki lagundu gaitu Paskalek. Bai, zenbak kriston lanketa astapenetik, bai bateriarekin adibidez, saiatu bombo diferente batzu, kaja diferente batzu, gitarran ere soinua aldatu da, asko aldatu da, eta berak giratzen gitu pixka bat ez. Albuma behogei egunaz egin dugu, bere estudioan adibidez. Beraz, bai, lan asko egin dugu berekin. Eta bai hor, entzuten dudalarik albuma
Oso arro naiz, eta ez da detaile bat, ez ginen kontent ez. Ez du deus amorro. Ez naizena 11 kantuz osatua dator ziklikoa lana, eta guztiek dute lotura bat beraien artean. Diskoak bizitzaren zikloa aipatzen du, hasieratik amaierara. Ziklikoa albumaren gibelean, istorio batzuk dira, ordan kantu bat istorio bat aipatzen du, eta istorio guzi horiek ziklo bat osatzen dute, eta istorio batzuek ere ziklo batzuk dira, eta orduan hori zen gure gaia bai. Lehen albuma ere hau zen gizartearen pixkat gaizke izatea, eta hor ziklikoan aipatzen ditugu kasu hainitz, nun beste erekiko irudia adibidez zainu behar dugu edo maska bat ezagri. Eta sustut albuma hastena kantu bat egin 0-0-0-0 eta da ahnaz behi bat, sortze behi bat, bai taldearen zat, eta bai historiaren zat, albumaren historioa, nun album hori da biziaren historio bat ez, hasten gira aurtzarotik, introarekin sortzen giren, eta gero hainbat bizipen eta harreman bizitzen alditugun gure bizian. Egia da, album hau bizia dela, baina aski iluna ere nik jango nuko dola. Bai, musikalki alaia da ez, albuma. Nahiz eta gai ilun batzu aipatzen ditugun eta kantu batzu bai ilunak eta tristeak diren. Nahiz eta gai behar bat triste bat izan edo aserrea izan, alaiki representatzen dugu musikalki nik uste. Eta bai, adibidez leku isila, kantu gaia tristea da, amoio bat galtzen duguna, baina musikalaia da, eta dantzagahia. Abestien hitzak ez dituzte taldekideek idatzi, eta lagunen esku utzi dute lanketa hori. Aize Albor, Antton Larrandaburu eta Ahetz Etxart izan dira testuen idazleak. Asirik gazterik lana eta bilduz daramana bizka gainean eramanez nausien irainen zama noiz baituzteko sedez goza zeko daukadana zmik bat lortzeko sedean gugarkatean lanean erraiten duten bizitza Guk hitzak idazteko ez gira trebe, ez gira denak elebidunak eta gainera literalki ez gira honak. Baina ideiak baitugu, bakigu ze arlotan, ze gaitan idatzi nahi dugu. Eta orduan galdegin dugu gure lagun batzueri eta energie bari gure ideiak garatzea eta hitzak idaztea. Adibidez Aize Albor energie Antton Larrandaburu, gure laguna eta Ahetz Etxart ere laguna. Eta haiekin beraz albuma sortu dugu, ari goji bat eman diegu kantu bakotsari, esplikatu dugu pixkat zer zen ziklikoa eta zer zen kontzeptua. Eta gainera egin nahi izan ginuena album hortan, ez ginuena egin lehenean zen hastapenetik haiekin lan egitea. Musika, melodia eta hitzak ukaiteko koherentzia gehiago, ez da huartu gira, sortzea melodia bat eta gero hitzak sartzea ez da baita ezpada koherentea. Eta orduan lan hori egin dugu albuma hortan eta nik uste senitzen da zer duten melodia eta hitzen ahemana. Diskoaren diseinu lana eta taldaren arlo artistikoa Aitianola Garai artistaren esku utzi dute. Berak sortu ditu taldearen egungo irudia eta identitatea. Aitianola Garaiekin lan egiten dugu, da liseoko lagun bat, eta diseinua hasi du eskolan hor duela 14 urte, eta ez ginakien hori egiten zuela, eta deitu ginuen lagun zelako, eta berak bazuen talde bat leheno, eta taldearen diseinua egin zuen, eta deitu ginuen gurekin lan egiteko. Eta orduan hortik goiti, kriston lagun bilakutu gira eta lankide ere. Berak baitu kriston ideiak, bai berdea ejan duzun bezala, laguntzen gaitu gure direkzio artistiko guzia lantzen eta hor ere kolore bat atxemaiten,
bai sare sozialetan, bai albumaren portadarentzat. Eta bai, kriston lana egin dugu elgarrekin ere, atxemaiten badugu, musika gaur egun artistiko musikalean berdela ere irudi hon bat, eta berak laguntzen gaitu hori ukaiten. Diskoan kolaborazio bakar bat dago, eta Iza Albor abeslariaren ahots entzun daiteke Gorputzaren oihua kantuan. Bai, kolaborazio bakar dugu Gorputzaren oihua kantuan. Importantea izan da puntu ezberdin batzuetatik. Lehenik ene arge bada eta gure hitzak idazten ditu, beraz konten ginen bera parte hartzea proiektu horretan. Gaia ere pixkat ezberdina da, aipatzen baitugu arlo feminista bat, eta gai hori ez ginen sobera pres mutiko izanki hori kantatzea. Eta emazte bat izaita emaiten du indar gehiago nik uste kantu horretan eta hitzetan. Eta bai, komposizioan eta hitzen komposizioan interesgarria izan zen, eta ginuen gure ikuspundua mutiko izanki eta neska izanki, eta konparatu indugu gai guzi horiek. Eta bai, erakarri digu ikuspundu beste bat, eta musikalki ere Patxirena hotxa eta Izerena elkarrekin sartzeko ere interesgarria zen. Beraz bai, biziki kontent. Maskak taldearen bidean zenbait mugarri izan dira. Tartean, Atortxurro Jaielderen azken kantua egiteko ardura izan dute. Peio Reparaz, Juantxo Arakama eta Mirua taldekoekin batera. Atortxuko musika egin ginuen azkena eta kriston esperientzia izan zen. Biziki importantea izan da taldearekiko, bai artistikoki eta bai taldearen izenaren zat. Kriston artista batzuekin ginen, Mirua, Juantxo Arakama eta Peio Reparaz. Eta hainitz ikasi dugu bai konposizioan, zeta egon gira 3 egun Iruña ondoan konposatzen musika hori. Ikasi dugu besteek nola konposatzen zuten, besteek nola pentsatzen zuten hitzak atxemaiteko, ze gaiak aipatzeko. Eta orduan hainitz ikasi dugu. Eta gainera bilakatu gira lagun guziak, beraz kriston esperientzia. Gainera jo dugu bi aldiz Atortxu joken, importantea zen guretzat, kriston emanaldia delako, bai kausarentzat eta bai musikarentzat. Eta orduan taldea hunditu da nik uste musika hori konposatu eta bai. Ezpeleta herrian aurkeztu zuen taldeak ziklikoa diskoa emanaldi berezian. Espreski sortu zituzten egun horretarako argi eta irudi jokoak. Nahi ginuen gaualdi berezi bat eta gurea egin autoprodukzioan. Eta orduan Ezpeletan hartu dugu gela bat eta osoki pertsonalizatu dugu. Eman ditugu egidau beltz batzu, argiak publikoaren gainean eta gauza bat imertsiboa publikoaren zat. Importantea atxemaiten ginuelako publikoa sartzea gure munduan eta gure elektro mundu berri horretan. Eta argituak egon ginen, eta kasi 1000 pertsona etorri ziren, oso pozik, eta lan asko zen eta estresa hainitz, baina hori pasa eta ze poza ukan ginoen. Kriston gaualdia. Argien lanketa oso importantea atxamaiten dugu musika munduan, impactatzen duelako asko. Eta argiak lantzen ditugu Jeltsurekin, gure argi teknikaria da, hasieratik segitzen gaituena gurekin, eta berak du dena sortu
mundu hori berak du sortu eta gure laguntzarekin ere pixka bat. Guk nahi ginuelako sartu lazerak, nahi ginuen animaleko pantaila bat ezagin, nahi ginituen argiak publiko gainetik pasarazi. Ruitzen naiz hori egin ginuelarik jeltzuri pasatzea argiak publiko gainetik hor zen. Sigur ziste, nik ez dut hori ikusi hemen momentuko landirosa da, ezakit egiten alko den, eta lortu ginuen ezartzen. Eta pantailarena ere oso garrantzi handia ezer ginuen. Bikaina zen, hori niz, kontzertua eta gero erori naiz rugiat, nigarrez. Eta orduritasun guzia bota dut, baina momentu biziki gozo bat zen. Eta gainera uste dut lortu dugula jendeak gure munduan jartzea. Hori aipatuz jendeekin, nik uste gure munduan sartu dira eta... Guk nahi ginuena lortu dugu. Eta ejan behar da, udako kontzertuak edo heldu den bidan hori ez da izanen. Eta orduan lan gehigarri bat izan da hientzat, programazio guzti hori egitea, eta kriston lana da, eta da. Baina urrengo bat egiten baina dugu, gesti zaren da. Zuzeneko emanaldietan disko berriaren kantu guztia jotzen dituzte. Bai eta lehen diskoko kantu batzuk ere. Hori bai, moldaketa berrian. Zuzenean bigarren disko guztia jotzen dugu. Eta ere hiru lau kantu lehen diskotik. Bai, moldatu ditugu kantu zaharrak estilo berri ontara. Eta estilo tarte elodi bat bada bien artean. Orduan lanketa bat egin behar ginuen kontzertuetan dena estilo berdinan jartzeko eta ez izaiteko estilo saltorikola. Hartu ditugu lehen diskoko kantu jo nahi ginituen kantuak. Eta berriz sortu ditugu, zerotik hasten ginuen bezala kantu bat. Baina melodiak deiat ginituen, berriz soinu guziak, bateria eta dena berriz moldatu ditugu. Kontzertu denboran bakotsak gure aldean gira eta bakotsak gure instrumentuarekin gira, baina ere elgarrekin jotzen dugu eta egiak partekatzen ditugu eta justuki musika bat partekatzeko gure artean. Hori zen, ere lehen ideia, musika partekatzea lauak elgarrekin eta lagunak gira ere. Eta... Hala ere. Orain artean Bilbon Zarautzen, Alegin eta Arrasaten aritu da banda diskoa aurkezten. Uda beroa dator laukotarentzako, eta ametsez beterik daude etorkizunera begira. Egin ginuen kafe antzoki Bilbon, eta sobera untsa zen, kriston giroa bazen. Eta gero egin ginuen ere gaztetxe batzuk, Zarautz, Alegi, Arrasate ere. Eta biziki untsa zen. Jendeak ez zuten ezagutzen sobera maskak taldea, eta orduan zaila zen haiek sartzea gure munduan beti berdin eta elektromusikan, baina ikusten zen kontzertu erdia pastu eta kriston giroa sortu zela eta bikaina zen eksperientzia bezala. Eta gaztetxea gainera formatu txiki horietan, bada urbiltasun bat publikoarekin, ez duguna adibidez erriko besteetan edo festival batzuetan edo ezpeletan, eta horrek ematen du ere
emozio desberdin bat kontzertuari. Ba, hor urri arte kontzertu batzuk eginen ditugu. Herriko festetan, iparraldean gutxi joko ditugu, hegoaldean gehiago, eta bai, izanen dira gehiago kanpoko kontzertuak. Hori da, gure ideia zen partekatzea gure musika, horretako untsala litzateke guretzat partekatzeko sartzea pixkat hegoaldean eta zergaitik ez Frantzian edo Espainian. Hori ikusi behar da, baina pixkanaka ikusten dugu ari dela sartzen, bai, ari dela zabaltzen. Bai, bira mundu hori bizki maite dugu. Bira lagunen artean ere ekipa askilodia dugu, 8 gira, lagunak gira bakrik, eta orduan jotzen dugu, bidea badugu, musika ezartzen dugu, ez dakit badu zerbait bizio horrek, eta hori ezagutu dugu, eta nik uste ezin dugu hori kendu gure bizitzik oraindik. Eta albezain gehien egin nahi dugu nik uste. Eta albezain urkun, etxetik joateko.